ikusi, joan gara ikustea, guazen ba. Bueno, orain mendi hau igo beharko dugu. Hor dago eta hontza, guazen ba. Begira, hor dago hontza. Orain, txipirren olako lasten duten gabatuko dugu. Aurrera. Batzuk daude... Turista... Kuria dauke, moidea... I'll never let you go. Why? Because I love you. I'll always love you so. Why? Because you love me. Kaixo, Ander, badakigu buruhandiakin txistua jotzen aterako zarela, eta ezingo duzula beraien aurrean korrika egin. Pena ematen nahi dizu horrek? Bueno, normalen ez dugu penek ematen zen. Baita eratzen jotzen eta ilusio askokin besengo festa delako eta oso ondo pasatzen delako. Eta zenbat uste egiten dituzu ere prestatzeko? Bueno, egiten dugu, igual, astero egiten dugu bat, txistuko, eta gero festan aste bat aurretik egiten dugu danak ensaio horrekor bat, eta gero horreko astean bat egiten dugu. Ba, aldakizu zea beste joko dituzu? Bainik ez, joko dugu biasengo martxa, bain beti jotzen dugu, eta gero bestik igual aldatu ditugu. Eta ze biblia egin duzu, Biblia betikoa Tea plazatik, beko kalezko jugo behala, estazioaino, buelta, beko bideluze tabernaino, eta gero Beize plaza ikoko beha. Bueno, eskerrik asko, Ander. Bale, zuei. Eskerrik ikusiko beha. Bale. Well, why do you treat me so mean? You're the meanest thing I've ever seen. You won't let me hold you tight. You won't let me love you right. But you know I love you, so why do you do me like you do? Say maybe, little baby, yes, I'm never sad to fuck. You got me crazy, little baby.